nik uste komunikabideak euskaraz izateagatik alde batetik ekar dezaketena dela hizkuntzaren normalizazioa. Hizkuntza erabiltzagatik eta horrek azkenean horrekin sortzen duguna dalako korpus bat eta neologismoak ere sortu daitezke, esan nahi dut. Egunerokotasunarekin lotuta dauzenean beharrezkoa dalako hizkuntza ere evoluzionatu dezala, nola behar, sortu behar ditugulako, hiztegia sortu behar dugulako. Eta beste alde batetik, hiztegi hori sortzean eta erabilera normalizatu horrekin, egunerokotasunarekin lotura duten gai horiek euskaraz irakurtzen ditugu eta euskaraz ulertzen ditugu. Claro, hizkuntzare bada mundua eta pentsamendua eraikitzeko modu bat. Eta hori ikusten baldin baduzu edo irakurtzen baldin baduzu normaltasun batetik pentsamendua eraikitzeko kapazitatea edo abilezia ere garatzen da, modu batera edo bestera. Herri honetan badago jende askok, espainolez eraiki duena iruditeria edo frantsesez eta horrek azkenean ematen dizu, nik zer dakit, nekazal munduan ematen dizkizu baliabide handiak edo hirian edo, baina ikustea badagoela iruditeri hori eraikitzeko beste aukera bat, beste hizkuntza batekin, apurka-apurka normalitate horri eusteko bidea ere bada. Da gai bat askotan atatzen diaten ane elkarrizketetan edo bestelako unibertsitatean, ez da nik lehen daitzi jartzen dudana beste balio eta da, gure helburua informatzea da. Gu ez gaude, nik ezak kontzeptzioa gu gaudela euskara salbatzeko. Guk iten dugu gure aportazio euskarari, baina gu nagusik edo informatzeko. Guk erabakitzen duenean bidaliko dugula oraintxe daukagu kazatariat Korsikan. Igande honetan indugu Korsikari buruzko berezi bat eta geldituko da bihar arte. Gu bidali dugu kazetari Korsikara informatzeak Euskal Herriko irakurlei Korsikari buruz. Bidaltzen ditugunean bi kazetari Joko Olimpikotan. Joko Olimpiko guztietan, 86-tik, dauzkau bi kazetari Joko Olimpikotan. Erakitzen duenean bidaltzea kazetari bat Kolonbiako bake profesoran. Edo Venezuelako hauteskundetara, edo Estatu hauteskundetara. Gu berez egiten dugu informatzeko. Eta erabakita dauka euskaraz informatzea. Eta horretako guretzat balio bada. Ez diotken du nahi balioa hizkuntzaren normalizazioan egiten dugun bai normalizazio soziolinguistikoan eta bai normatibizazio, hizkuntza finkatzeko orduan euskaltzandiak nola eran zer esan eta gukola erabili edo gure euskara taldeak egiten dituen ekarriak eta horiekin osatzen dugu noski balio bat ez da gauzak euskaraz egitenen balioa. Baina horren gainetik dautu beste balio bat eta da Korsikara joan den kazetari horrek badaki balio bat egiten euskararekin, baina ez ziogu eskatzen eintzazu euskararen aldeko ez dakit zer Korsikatik. Ez, eskatzen duena da, saiatu zaitez topatzen Korsikan, Korsikako parlamentuko presidentea edo Korsikako gobernuko presidentea eta saiatu zaitez horiekin intelkartzeta bat edo dena alakoa. Baina gero ere, egia da, horretan euskaraz izateagatik eta agian errealitate soziolinguistikoak, ez dakit errealitate sozioekonomikoak horrela baldintzatzen duelako txikitasunetik, ez eta itxusia goenen esatea txikitasunetik eragiteko aukera handiagoa ere ematen digula, ez? Ausardia handiagoarekin lan egitekoa, adibidez. Badaukazu, agian baliabide gutxiago dituzunez, beste batzuekin konparatuta, argiago ibili behar dozu, bizkorrago ibili behar dozu. Eta orduan generoaren evoluzioan ere, beste hizkuntza batzuk, baino arinago evoluzionatzeko aukera ere ematen digu. Ez dakit hizkuntzaren kasuan, ze uste nekaula nahiko hizkuntz trinkotuak, baina bai bintzate baliabide tekniko eta gaur egun dena merkeago da. Digitalizazioaren ondorioz, gaur egun ze kamara honak, baina txikirekin iten den lan, gaur egun portatilen amangarri batean iten da postprodukzio bat, eta behar garri bateko postprodukzio maila handi horiek kanal pila batekin da elementu horiek gauzak ondo iteko eta kaloretizen deko. Eta horrek bai digitalizazio berdin du gaitu aberatsak eta pobreak. Garai baten aberatsa eta pobreen arteko komunikabideetan, komunikabide aberatsak eta komunikabide txikien arteko leize hori asko handiago zen gaur dena baino. Eta bai behartuta gaudela gauzak azkarrago egitea, bizkorrago egitea, gehiago estutzea beste baino lehenago egiteko. Etxontako teknikoak dira adibidez. Etxontako teknikoek arroz sale batekin egiten dute paile bat. Eta komunikabideetan behar dira arroz kilo asko paile bat egiteko. Bada beste puntu bat garrantzitsua dena, zuk aipatu zu lehenago, komunitatean egiten dugun daukagun eragin ez. Eta hori horrela da, zu kontsumitzen bale dituzu hizkuntza bateko
komunikabideak edo herri estatu bateko komunikabideak aktualitatea nagusia beti zentratzen da horrez. Ni beti jartzut adibide berbera, gure egunkarian Clinton ez dator Madridea. Gure egunkarian Clinton Madridera doaz. Eta hori bestelako egunkaritan lagartatzen da. Espainiako komunikabideetan Clinton ez dator Lisboara, Espainiako egunkari baten. Clinton Lisboara doa. Eta Frantzian kasuan, Clinton Lisboara doa, ez Lisboara datorrez. Orduan badira elementu batzuk, egiten dugunak konpaktatu edo gure komunitatea indartu, referentzi batzuk eman, bestela ematen zaizkionak. Estatu handi bateko partaide zarenean, estatuak hartzen du bere lana zu jakiteko zein den aktore hau, zein den idazle hau, zein den presentadore hau, zein den hildenean, ez dakize kantante Pirinioetatik gora ezautzen ez dena zu pentsatzeko derrigorrez kantari horren berri eman baruzula bestelak etzea enteratzen. Eta gero galdetzen duzu Baionan, ez dut ezautzen, kantari hori orduan ez da horren garrantzitsua, eta uste horrek bai komunitatean, baina baita ere beste komunikabidek. Uste dute batzuetan euskarazko komunikabidek lortu dugula, gaztelerazko komunikabidek terminologi batzuk ja ez erabiltzen. Edo ez esateko modu bat. Esateko, Gipuzkoako egunkari batek, orain dela 10-15 bat urte egin zuen reportaje bat, gazteleraz zen, reportaje zein zuen gehigarri komertzial bat, jartzen zuena, de compras en Francia. Eta pentsatu nunik, joango ziren Parisera eta Lafayette, garai bateko Lafayetten egingo zituzen erosketak, eta erosketak inda zuen Donibanen, Baionan da Hendaian ez. Eta horren, segurazki euskarazko komunikabidekin dako lanaren ondorioz, Euskal Herriko erdal komunike batzuk, gauza batzuk, terminologi batzuk, konzeptu batzuk, bi aldiz pentsatu behar izan dituzu. Igual, egia da izan daitezkela zehatzagoak eta hurbilagoak, ez? Esaten duzun komunitate kontzeptu horregatik azkenean ematen du hurbilagoa dela, ez gara inbeste. Orduan, azkenean, euskaraz hitz egiten duen pertsona, euskaraduna dana, beste euskaradun askorekin konpartituko ditu arazoak, beraz hurbilagokoa da. Eta gero era berean, askotan informazio iturriak ez daukagu notizi albiste agentzi bateratu bat, euskaraz. Orduan askotan ere albisteak sortzen dira kazetari bakoitzak dituen sareetatik, ez? Eta horrek ematen duena da hurbiltasun ikaragarria, zehaztasuna, zuk bizitzen duzu albistea. Ez da Reutersen heltzen zaizun gauza bat, edo zuk bizitzen duzu hori. Orduan, alde hortatik bilakatzen du gehiago bai herritarrak kazetari. Egin batean. Horrek uste gehiago daukala teknologiarekin zer ikusia, herritarra izatea kazaterik gehiago daukaz ikusiak teknologiarekin da ez horren beste euskararen zorionez azkeneko 30 urte hauetan, 40 urte hauetan, belaunaldi berriak munduan edozein teknologia asmatu, edozein tresna asmatu, euskara eraman dute berehala tresna hortarez. Harrigarria da pentsatzea aurreneko euskarazko libura argitaratu zela 50 urte pasatak edo. Aurreneko libura imprimatu, eta handi 50 urte hain zen, 1555 Etxebarren liburua, edo aurreneko irratia sortu zela, irratia handia sortu zela 3 urte pasatak ero, aurreneko telebista 40 urte pasatak ero. Bueno, gaur egun ez genuken pentsatuko, ez dauka webgunerik oraindik, eta pasako dira 25 urte guk webgune batuk ez, eta ez dakit zenbat urte WhatsAppen euskaraz jardun artea. Hemen edabide batzutan esate baterako, Argian edo eta 11an Kataluniako prozesuarekin eta hasi zirenean eskatzen zutela, ez? Jendeak bidaia egiten baldin bazun Kataluniara bidaltzeko da teknologiari eskerbe bai, baina askotan da ezin dituzulako bidali boskazetari edo beharko zen dituzkenak kobertura guzti hori emateko. Ezinezkoa da, eta azkenean horrek egiten dizuna da, informazioa bai tratatzeko modua izatea bestera batekoa, denbora gehiago daukazu lantzeko, fokua jartzeko, anistasun hori bermatzeko, ez? Ez zara gehiago bideratzen, ezaren beste bideratzen masa handi batera. Egunkari baten kasuan hori zailagoa da abiadurangatik, Gu behartuta gaude, orduai begira gaude beti, inbar dira gauzak azkar, azken orduan etortzen dira albiste batzuk, nola dalako monte bortzu. Gu hor, eguneroko garenak, bai irratia delako, bai telebista, bai egunkari bat delako. Astekarik daukate beste eduki ezakete, beste patxara bat, kaso batzutan, beti ez da izango, baina kaso batzutan ez. Eta orduan, uste torre, baina bai lortzen dugula, ustez, laguntzen dugula lortzen, euskaldun izatearen kontzientzia hori komunitate bateko kide izatea, hori komunikabidek, eskolak, komunikabidek, gure kasuan komunikabidek,
hori konfiguratzen dute estatu guztietan, herri guztietan, portugues izatea, edo izatea amerikar, edo izatea Bai. hori horrela gertatzen da. Euskal Hedabideetan egia da sortzen direla ekimen bereziak euskara sustatzeko edo euskara indartzeko, ekimen berezi horiek izan daitezke egitasmoak edo sail batean, ez? Agian batzutan saiatzen dira indar bereziarekin euskara sustatzen, baina adibidez gaur egun ez dakit egitasmo horien parte den edo ez, baina bai ikusten ari gara hedabideetan gertatzen ari direla elkarrizketa elebidunak. Eta horren indarra balio dago agian hamaika egitasmorena, baina askoz gehiago, ez esaten du heldu garela, esan nahi du heldu garela beste maila batera edo ja badaukagula eszenario bat sortuta, zeinetan posible ikusten dugun hori egin ahal izatea, ez. Esan genezake esate baterako topatu.eus edo berriak egiten dituenak, argiak egiten dituenak, infosaspik egiten dituenak, asko daude, ez. Euskararen alde bizi diren ekimenak eta horri begira dauzen ekimenak etengabe, baina zenbat balio du esate baterako aurrekoan, grafiti saioan Galder Perezek elkarrizketatzen zuenean Alberto Irazuk esatea dizu, nik euskaraz egingo dut. Eta Claudio Landak aurrekoan ere bere saioan Espainiako kasetari bati esan zion bebai, basala garaia behintzat euskaraz agurtzeko garaia zala, edo ikasi zezan. Horrelako talkak sortzea, agian, ez dakit egitasmo bien fruitua da, baina bai esan nahi du, beste eszenario positiboago batean gaudela, ez? Sinetsi dugula ez dela gure eskubidea edo normalagoa dela, ez? Ez dela zure eskubidea delako egin behar duzula baizik eta, nik euskaraz egiten dut eta zuk, nahi dozunan erekin. Aipatzen duen kaso hori, irratiaren kaso hori, nik egin nuen hori Dani Albertek egin nuen, Radio Euskadiko horren dela 3-4 urte edo, egunkariaren, ez dakit zertzen, 10 urte horrenan igual. Eta eskatu nion, da prosatu nion, da nortu zuen, berak gorago galdetu zuen, baimena eman zioten, erak egin nuen aurrako galdera euskara zen entzungo nuela, eta azkeneko ere bai. Beak galderak erderatzen zituen, eta nik aurrako galdera euskara zen entzun nion, luze xamar. Eta galdetu behar izan zuen? Bai. Ea hori posible zen? Logikoa da, ez delako, bauka logika ez zen sekulan egin, ez? Orduan, beste gauza da, irrati horrek denak azeleratzen behar duen beti, azken erdaldun monolingue gelditzen den arte. Nik askotan izate, noiz hasiko dira programazioaren zati bat ere euskaraz egiten, normaltasun guztiarekin euskara sartzen, ez? Bestela ematen du, beti jardungo dut egunean 24 ordu gazteleraz, gelditu arte bakar bat euskaraz ez dakien, ez? Elitzak eszenario txarra Euskal Herrin zauruti da horrendik eszenario. Eta batzen ez, proposatu nire eta onartu zuen, behar kaldetu zuen, esan zioten baietz, eta ni pesatzea eta orain dagoen gainera zuzendaritza taldearekin gauza horiek gero eta erraxago topatuko ditugula. Beti dago Euskal Telebistan eztabaida hori zer egin zarekin, ez? Zer egin zure adierazpenak eta berdunean bi informatibotan, gazteleraz euskaraz bakarrik, bitan egin, askotan dago ze gogo daukan kazetariak lan dobleiteko, ze gogo daukazun zu gazteleraz ere hitz egiteko, kasu batzutan interesatu izaten da norberak nahi dulako gazteleraz zer esan. Hori da gure herrian azkeneko 3 urteetan debate moduko bat, ez? Eta gero, gu baukau ekimen bat, esateko Kataluniatik ekarreguna berria lagunan ekimena bada, ekimen bat helburua daukana egunkariaren, gure kasuan komunikabidearen inguruan sortzeko talde bat, komunitate moduko bat, baloratuko duna zerren produktua, parte hartzeko aukera emango dioguna eta eraki beharko duna nola parte hartzen lagundu, eta bizkat eukuduna sensazioa, ni gure kasuan egunkari honek, egunkaria baino oso zer gehiago eskaintzen dut. Ez eskaintzen proiektu bat, eskaintzen dute proiektu hortako kide izan, parte hartu. Hori gero eta gehiago ari dira leku guztietan, Guardianek eta gero eta gehiago dira komunitate hori sortzen, guk hori Kataluniatik ekarri genuen, gurean funtzionatu dugu oso ondo funtzionatu dugu. Eta euskilako 7.000 lagun inguru eta ematen digutelako 7.000 lagun horiek gure aurrekontuaren 9,10. Hori 9,10 atorki gurti, komunitatetik, 9,10. Askotan bultatzen gara komunitate kontzeptura, baina eta berriro. Hedabideak euskaraz,
ematen du ardatza dela komunitatea sortzea, ez? Hizkuntza dela bateratzen gaituena eta hortik ja sortzen garela, bereizten gaituena eta bateratzen gaituena era berean. Hizkuntza txikietan da gutxiagotan hori gertatzen da. Zu daukazu sensazioa da, katalanez egunkari hori oso importantela, eta orduan katalan hizkuntzari kalte handia ingo liokela komunikabide desagertzak. Hemen, gurean, ez dut izenik esango, baina Bizkaian gaien saltzen den egunkaria sartuko balitz, Bizkaian inork luke sentituko pena bai, bere gustoko egunkari bat galduelako, baina ez hizkuntza, gaztelera hizkuntza arriskuan daulako munduan egunkari hori. Baina gure kasuan jendeak, gure kasuan, TV, Euskadi Irratian, horiek ez dakizea arrazoengatik itxiko balira, jendeak komunitate horrek izango luke sensazioa, asko galdu du euskarak gure herri honetan, edo itxiko balira herri aldizkariak, edo Katalunia gauza gertatzen da ez, gureak badute punto identitario bat. Euskal Herrian bade beste egunkari batzuk ere baukatera lotura identitario hori. Zu zara egunkari hortakoa, eta horrek asko funtzionatu zuen, Espainian behintzat transizioan asko funtzionatu zuen. Atera ziren egunkari berriak, egunkari berri horiek, berritzaile horiek batzuk eramaten zituzten besapean, irakurtzeko noski, baina baita ere esateko ni hauetako naiz. Eta ziren identifikatzaileak, baina baita ere komunitate aldetik identitario ziren. Nuztetu oraindik zorionez gureak mantetzen dula, gure berriak mantetzen dula hori, argiak berdin, gauza bere herri aldizkarikin ez, jendeak esatu nahi da, eske Tolosaldean ataria desagertuko baliz, atzera ingo luke euskarak Tolosan komunikabideen alorrean ez. Beste batzutan bai, deba inguruketan, goienan. Eta egia da, lurraldeka esate baterako euskara sustatu nahi denean, askotan lehenengo mugimendua izaten dela komunikabidez bat sortzea. Hizkuntza horretan, komunikabidea sortzea. Baiarak edo elkartzeko edo dana alakoa. Ezinbesteko tresna da. Baina hori gurean eta beste hizkuntza minorizatutan. Eta ez hori bakarrik. Hizkuntza minorizatutan, bai galesen, da bai beste Galizian, da literaturaren inguruko lanak egiten dira asko. Da literaturaren munduan muitzen den jendea da askotan, ez hor bakarrik, baina horkoa ere bai asko, sustatzaile eta promotzaile da. Orduan zeitu eta horren gauza, literatura buruzko aldizkaria, literatur lanak argitaratzeko aldizkaria, eta gero komunikabate egiten dute, eta nik azkeneko 30 piko urteetan mundu honetan nabil, eta leku askotan topatu dut. Baina da, jendeak relazionatzen zaitu oso lotura estua hizkuntzarekin, hizkuntzaren osasunarekin. Orduan, fibra sensiblea da jende askorentzat, eta hori guretzat tona da, ezin dugu abusatu hortaz, ezin dugu fibra hortaz abusatu pensatu, nola jendeak maiteko gaituen derrigorrez, edo zer gauza ingo dugu, baina gu damazio urte esiente horrekin, damazio ja 5-6 urte, eta funtzionatzen dugu. Gure esparruan ikaragarri luzea da azkeneko urteetan iten ari garen eztabaida eta dauden hipotesiak etorkizunaren inguruko. Normalen gure ofizioan dauna da, enpresan bideragarritasunaren, proiektuaren bideragarritasuna enpresa deitu nahi duen zela ditu. Baina behar dira langile, behar dira soldata, behar dira gaztuak. Hoi dena ordaindu beharra dago. Eta zein den izango den bidea, ez? Komunikabide handiak paperean daude gure alorrean, paperean daude oraindik eta paperari usten diote alduten guztia. Gure kasuan sartuko litzake beste elementua, ez da bakarrik proiektu moduan, proiektu empresarial edo ekonomiko moduan funtzionatu lezaken edez. Zegero Kolombiara joan behar da, bake prozesora, eta erosi behar da. Tiketa, hotela, eta Egiptora joan ginean Egiptoko iraltza arabiar hortara, hotela, hegazkina eta itzultzaile bat arabieratik gaztelerara edo ingleseraz. Horiek kosto daukate, eta horren ikusi behar da, azkeneko denborantan, gure kasuan salmenta berak adijoazte, beraz erota diru sarrera alde hortatik urriago dira, krisiarekin publizitate asko jetxi da, baina gurean sartzen da beste bektore bat, eta da hizkuntzarena. Gara 3 milioi denetara, eta esaten dugu inkestatan badakilo euskeraz, 28, behatzeak, nabarra segun, ez? Eta gure, nire ez oso amets zalea, ez? Nik egin naiz planak egin eta ejekutatu, ez oso amets zalea. Baina guk daukagun asignatura pendiente nagusia komunikabideok, eta guk behar dugu herritarren masa, euskaldun herritarren masa handiago izatea. Oso laburra den bitarten zehituko dugu orain dauzkagun audientziakin, orain dauzkagun sarrerakin, orain dauzkagun salmentekin.
Aurten esate baterako, Durangoko azokan kaleratu zuten euskararen erabileraren inguruko mapa bat, eta harrigarria esanean ikustea esate baterako oso zaila dela topatzea herri bat Euskal Herrian non 90% ez dakien euskaraz. Baina ez dakien euskaraz ezerre. Osea, ez dela kapaz abesta, zuk galdetzen duzunean euskaraz pertsona horrek ezin zaituela erantzun. Hori aurrerapen handia da, baina aurrerapen handia da gure iruditerian. Zezu askotan herri batzuetara zoazenean pentsatzen duzu zaituztela ulertu behar, eta orduan zure burua kapatzen duzu, hor, mosten duzu, eta ulertu zaitzakete. Orduan, hor ere, agian balioko liguke estrategiak beste modu batera bideratzeko, ez? Konsiente izango bagina benetan, ulertuko bagenu, ez dela horren zaila euskaraz hitz egitea. Ez dela horren zaila jendeak ulertu zaitzan euskaraz hitz egiten. Askotan hemen Euskal Herrian ematen du, zerbait sustatu nahi dugunean, errez sortzen zaizkigula ideiak, ez? Bueno, errez esan nahi dut kakotz artean. Badukagula gogoa gauzak egiteko, eta orduan hasten gara martxan. Kontua da, esaten zenuna, proiektu horiek mantentzea, proiektu horiek estrategikoki eustea, ez? Modu batera edo bestera. Orduan, azkenean, ilusioz sortzen diren proiektu guztia hauek, gogoz, helburu zehatz batekin lortu dutena eta lortzen duazena da, gero eta komunitate handiago bat egitea edo egonkorragoa behintzat. Eta hori ikusten dugu, denboraren evoluzioan eginez jungarela eta posible dela. Eta mapa hori izan daiteke horren erakusgarri. Baina gero, beste alde batetik, lortu beharko genukena da legitimizazioa bai, ez? Legitimatuak izatea, guk gure artean legitimatzea pertsona batek. Zuk euskaraz hitz egiten duzunean berak ere zuri erdaraz hitz egitea, eta zuk esatea, ez dut aldatuko. Ulertzen baldin manauzu ez daukat zertan aldatu adibidez. Edo instituzioek legitimatzea, bai. Euskaraz jardun nahi dugula eta jarraituko dugula egiten. Eta horrek agian ekar dezake hizkuntza beraren evoluzioa. Gertatzen zaigu, lagun artean hitz egiteko askotan kejatzen gara, ez? Kostatzen zaigula euskara jatorrean hitz egitea. Bueno, agian hizkuntzak ere evoluzionatu dezake espazio berri horiek hartzen baldin baditugu. Hizkuntza evoluzionatuko, seguro. Nik beti esatu dut erdi brometan, Bilbok euskara beretzat hartzen duenean, orain baino gehiago, ahaztu ni eta nik eta... Agur elgatiboa. Hori bezala, beste 10-15 gai galduko dira, eta horrengo dira, Gipuzkoako zona batzuk, Bizkaiko zona batzuk, esaten da, hor osotu egiten da euskaraz, eta beste hortik kanpo egiten da euskararekin antza handia daukan beste hizkuntza berri bat, ez? Baina gure kasuan nola konsumoa den, konsumitzeko esfortzo bat egin behar den hizkuntzaren ezagutza aldetik eta gero konzentrazio aldetik, zuk musika entzun dezakezu beste gozateten ezen bitartean, irratia entzun dezakezu gidatzen ezen bitartean, telebista ikusi ezakezu ez dakiz egiten ezean bitartean gure kasuan, idatzizkoen kasuan, bai edo zen berdin zait, aztekaria, egunkaria, herrialdizkaritako, berdin zait, horiek eskatzen dute hizkuntzaren ezagutza altuxago bat. Gure kasuan, segurazki gehiago, eta jakin aldizkarik kasuan horrendik altuago. Are gehiago. Eta gero eskatzen dutena masa bat, masa kritika onditu behar dugunaz. Eta badaukagu elemento bat ez denan erustez positibo, eta da Euskaldun konsumitzaile real eta konsumitzaile potentzialen arteko tartea handitzen ari da azkeneko urte hauetan, eta konsumitzaile realak ez dira handitzen ari proportzio berean konsumitzaile potentzialekin. Konsumitzaile potentzialak euskeraz badakitenak handitzen ari da ritmo baten, nire ustez zela ere mantsoa, baina handitzen ari da ritmo baten, da gaur egun euskera topatzen duzu, orain arte seguran topatu duzun leku batzutan, ikerketa zentrotan edo denda batzutan. Baina gero, euskarazko produktuen konsumoa ez da handitzen ari, ez telebistaren audientziak, ez gure salmentak, ez bestenak ere, ez dira handitzen ari potentziala handitzen ari den bitarten. Beraz, leizea gero handiagoa. Zelen gari baten zen falta, eske euskaldun gutxi gaude, eta orduan ezin dira produktu asko konsumitu. Bueno, euskaldunen kopuru handitu da, eta euskarazko produktuen konsumoa, orain daudenen konsumoa, ez da handitu proportzio berean. Eta orduan ikusi behar dugu produktu horiek egokia diren, garaiontako produktua diren, eta bat pentsatu zentzu diren 2020 urtean, 2020 urtean, egon litezken produktuak interesgarriak izango dienak, eta nola iritsi hortara. Daukegu arazo bat aurretik, inork ezakila 2025ean teknologikoki nola ingo gean, nola ez gean egongo, eta gu hasten gira pentsatzen gauzak orduan nola ingo dira, eta igual ez dilo egiten. Papera ere lurperatu zuten orain dela 10 urte,
Eta bizirik dago. Eta fijatzen bazara munduko egunkari handiek aldutela eutxiten diote paperari negozio oraindik hor dela. Asko poztu nintzen, ikusi nuen Eusko Ikaskuntzak 100. urte horrena zela eta hartu zuen gogoetaldi erabaki ez. Eta pozik nago ikusten duelako niretzat beti historikoa izan den erakunde bat nik izan nuen, garai baten batzekoan kazateritza salbi bat eta gauzak antolatzen zituen nola tarteka. Baina ikusi niretzat ere historikoa zen erakunde batek nola hartu duen ahalegina gaurkotzeko eta bat gogoeta bat egiteko bere buruarekin zertako dauden. Zeiteko asmoak baten da zertako dauden, ez? Eta irupenokat gainera ezautzen dudanagatik ausardiarekin heldu diotela bai gogoetari, bai gaiei. Ez dute, ni dakidala, gaitegi ikusita ez dute uste gaia falta dienik edo irupenokat ausardi horrekin, ez? Dela erakundea eta erakiduna agente aktibo bat bihurtzea Euskal Herrian bai gogoetaren alorrean eta hori gustatu zait asko horrela izatea. Zientziarekin egiten du lan Eusko Ikaskuntzan, pentsamendua zientzia planekin, eta orduan herria osotasunen hartu eta modu multidisziplinar baten eta aukritzea gaitasuna bere ingurura herri hontako burmuin interesgarri asko. Eta bat pentsatu, lan hau egiten dugu ez bakarrik gogoeta ariketa bat gero geldituko kajoi batean, baizik eta seguro nago gero erakunde aktibatzeko eta elemento agente aktibo bat bilatzeko eta izateko, bihurtzeko teorian jorratu gai horiekin, poztu nintzen, zen uste herri honetan behar ditugula erakunde sendoak, herria egiten landuko dutenak, gaurko arazoi helduko diotenak, ez historiari begirango dena beti, eta ausardiarekin eta gainera gaitegiak lantzen ari diren talde multidisziplinar horien osaketa ikusita, ikusten dut gainera kolore guztietako jentea daola, konturatu nahiz eztabaidatan hizkuntzaren garrantziare, hizkuntzari ematen zaion protagonismo handia dela, euskarari ematen zaion presentzia handia dela, serio dela. Gaur egun zorionez, herri honetako burmuin garrantzitsu asko euskaraz aritzen dielako normalean, eta poztu nintzen, ikusten dudalako, ez horren beste iragana zitzein da zenbat lan egin dugun gure erakunde, baiz eta etorkizunean zenten gure papera gure gizarte modernoetan. Eta pozten naiz erakunde historiko batek etorkizun modernoan edo etorkizun hurbilean protagonismo aktiboa, agente aktibo bihurtzen. Esanguratua da, ez? Zenbat jende biltzen dituen inguruan, eztabaida talde ezberdinetan edo alor ezberdinetan, zenbat kolore, zenbat pieza ezberdin, zenbat gai transversal. Eta era berean adibidez, lerro horietan ere, hauxe ez, komunikabideena, digitalizazioa, euskararen kontua, sorkuntza, sortzaileak gaur egun bizi duten egoera, sormena bera edo kultura bera adibidez, badakigu identitarioa dela, ez? Baina noraino heltzen den identitate edo herri egite hori kulturaren bitartez. Eta azken batean ateak irekiak ere dituen toki badala, ez? Badagoela naiz eta, bakigu ekimen bakoitzak edo badituela bere arauak edo bere jendea edo lan egiten dela egitasmo ezberdinen bueltan, baina era berean ekarpenik egiteko tartea ere badagoela. Eta horrelako gai handiak izanik, danontzat diren gai handi hauetan, kongresuen bitartez eta esku hartzea ez dakit, baina behintzat hitz egin ahal izatea positiboa da. Baina jende asko bildut eta oso jende hona, eta ni pozten naiz, asko poztu nintzen, zen beti zen netzako bere garaien tratatu nuen, erakundea ikusten nuen bizkat, ez gauza historiko bat, eta hori gizartera atera eta fitxatu esan nahi dut. Gonbidatu gogoetarako jende garrantzitsu asko, eguneroko gaur egun pentsamendu hor dago, ez eurazki erakunde eta bizita kalean, unibertsitatean, jende hori bildu eta denok jartzea proiektu baten, hori oso interesantea. Eta batipat, Katalunian antzeko zotzar gertatua beste plano baten Omniunekin, ez? Omniunek Katalunian hartu den paper, nien ez proposatzen ari Euskal Herrin Eusko Ikaskuntzak hartzea, Omniunek hartu zuen, baina erakunde historiko bat, agente bat bihurtzea aktibo oso aktiboa.
Eta Euskal Herri plan hortan, ez? Plan intelektualen sormena, proposamenak, ideak, eztabaida guneak sortu, eztabaidatzeko gure herriak osotasunen hartu eta gainera etorkizunari begira. Elkarre elikatzeko aukera, bai. Ez zaiten oso interesantea. Oso interesantea eta pozik nago. Naiz bilera pare baten, da ikusi nola egin lanen, da uste oso lan politeten edela. Eta naiz nekatzen, etorkizuneko agente moduan bere burua erreindikatzen badute asko zegoetu.